Foruak, zer dira foruak? Forua historikoki zuzenbidea zen. Euskaraz zuzenbidea esateko historikoki forua esaten genuen, ezta? Tokian tokiko foruak zeuden, tokian tokiko zuzenbidea arautzeko, Nafarroako foru orokorraz hitz egiten dugu, Nafarroako zuzenbide orokorra jasotzen zuen iturriaz hitz egiteko, eta ordea gaur egun forua erabiltzen dugunean, hitz horrekin, legeak, ohiturak, esan nahi dugu, zibilak, zein politikoak, edo administratiboak, edo ekonomikoak, beraz, zuzenbide publikoa, zuzenbide pribatua, eta, lege erregimena ere, mendeetan izandako autogobernu horren ondorioz daukagun lege erregimena, erregimen forala esaten diogu, ezta? Azken batean, foru hitz horrekin gure zuzenbidea azaldu nahi dugu, ez? Izena esan bezala Erdi Arotik dakarkigu, eta datorkigu, eta, azken batean ere Nafarroko askatasunekin zerikusi estua daukana, ez? Oso ezaguna da, Oban Osko infantzoien goiburua, pro libertate patria gens libera estate, ez? Zutik izon libreok aberri librearen alde, ez? Beti forua askatasunarekin eta askatasun publikoekin oso lotuta dagoen zerbait baita, ez? Eta hori da, hain zuzen ere, Nafarroako foruaren funtsa, ez? Foruak eskubidea aitortzen die Nafarrei, berarentzat, ondorio zuzenak izan ditzakeen zer naiz erabakitzeko, muga bakarra orain egungo sistema juridikoan batasun konstituzionala errespetatzea da, eta azken batean foruekin gaur egun Nafarroako autonomia gauzatzen da, eta foruak azken batean gure elkarbizitzarako oinarria ezartzen dute, ez? Foruak behintzat gure erresuma desagertu zenetik 1829tik eta batipat 1851eko foru legetik aurrera, itun baten emaitzak dira, ez? Beraz, hau ez da oraingo gauza bakarrik, Erdi Arotik datorkigun zerbait da, baina oraingo sisteman ere, izaera itundua ezinbestekoa da, ez? Hori primeran ikusten dugu gure forurik garrantzitsuenan, hain zuzen ere gure erakunderik garrantzitsuenean, gure hitzarmen ekonomikoan, ez da? Nun Nafarroa eta estatuaren arteko hitzarmen bat den, ez? Eta azken batean, izen berbera bada ere Erdi Arotik ona datorkiguna, baina gaur egun foruak oso izaera murriztua dauka. Ez dauka zerikusirik 21. mendeko foralitate hau, ez da, bai konstituzioan eta baita Nafarroko foru erantzan gure estatutuan onartzen zaiguna, edota 1829tik lehenago izan genuen foru ura, edota zer esanik ez 1512 urteetik aurrerago, ez da edo atzerago besan da izan genuena.